Ibai gitarra izena emantakoak aurretik geixiago ziren, 549. Oxala hartu dutenak, eta korrika asko eta ondo egin behar da horretarako. Javier Nagorek hemen duela 2 urte, kilometroan. Hiru korrikalarentzako oharra dugu Pautriziko Maider Goitia sari banaketara mesedez geratzaitezte. Ustekarreko txiki bat, ustekarreko ona zain izango duzuelako. Zozketa baterako aukera dokazuela, karteltxo horren behekaldera gaituratu zaitezte eta ikusiko. Hala ez, berriro diogu, laurdenean, inguruan izan hemen. Hauze duzue, neska kadeteen koduna 2.545 metro, Garaiarentzat saria, Esnaola txatartegiaren saria, Irene Itzagirentzat, bigarren, Ane Bintegi Gezabaldarra, Modube saria berarentzat, eta Elektra saria, hirugarren sailkatu den Nere Altolagirre Izandarrarentzat. Baraile, Unes Gartzia Rubio, Ordiziarra.
Unaz García Rubio, Ordiziarra, Larrañaga multioptikaren saria berarentzat. Bigarren Beñat Fronin, Izaldarra, Ubigek saria berarentzat. Eta hirugarren Ibai Arriba Simaz, Izaldarra, Babiteknik saria. Hemen txalduzue. Mutil kadendeetako podiuna. Zuen gu kontua galdu dugunzuk ez, segura esko. Hirugarren guantez. Hirugarrena markarekin? Bai, ez dut uste, baina ondo atea da, eta esan dugu egokiera ona zegoela gaurkorrik egiteko bai, ezta? Bai, oso, golionazion, jendeare bai, animazio handie, bultza egiten zuzun jendek, eta ondo, oso ondo. Garaikurra, txapela, gazta... Hortxe lehen da biziko postua, Lizaro Rubio. Bigarren, Marisol Ramos, Oñetiarra. Laundamun trofeoa, Artzai Gazta elkarteak emandako gazte berezia etiketa berdea. Marisol Ramos, Oñetiarra bigarren, lehen ere hemen podiuna zapaldutakoa da Marisol. Eta hirugarren, Irene Sanzerro, Irundarra. Arantzazu Arrandegiko trofeoa, eta Idiazabal jatorrezko izenaren kontseilu erregulatzaileek emandako gazta. Irene Sanzerro. Bueno, hau duzue, nesken 28. ekitaldiko podiuna. Hementxe dira hirurak, esari banaketan, Nazaret Aierra, lehen da biziko emakumezko herritarra, Izpar trofeoa eta Ubalde edari banatzaileak emandako txampan botila. Nazaret Aierrarentzat. Susana Martinentzat, Eskorpe elektrikariak trofeoa eta Ubalde edari banatzaileak emandako txampan botila. Eta hirugarren sailkatu Josune Bikuñarentzat, Transogi saria. Emakumezko veteranen podiuma 28. errekorsean, Idiazabolen. Ze iruditu zaizu lasterketa hori? Lasterketa oso politi izan da, gainera herriko girue antolakuntzatan ikaragarriz izan da. Eta, bueno, azikeranen pentsamendu esan, bimen zanatzetik joetie, baina gero ondo ikusi naze karri arditzen, eta, bueno, erasotzie pentsatu eta ondo joiate. Podium hausetu zuen, gizonezko helduetan, Ampo txapela, kopa, eta gazta berezia etiketa beltza. Uragarra, Oiarra Arizna Barreta. Garaia urten, ipintide honetan izan den bigarren denbora honena, baina ikusi duzu, 25tik feistea zaila egingo da berriro. Hortxe duzu, Iturri Muntza Castillo, Elorri Gitarra, Iturri Dozen Aikuntzak trofeoa, Artzai Gazte elkarteak emandago gazte berezia etiketa berdea, eta hirugarren, Gorka Santrustegi Kalbo Ordiziarra. Indar trofeoa eta Idiazabal jatorrizko izenaren kontseilu erregulatzaileak emandako gazta. Txalo Agirure jauda gizonezkoen 28. ekitaldeko podiuma. Arkaitz Ruiz de Loizaga da lehen herritarra katalana Occidente aseguruak eta Ubalde edari banatzaileak emandako txampan botila. Bigarren Sergio Serrano, Izal pintaketak saria berarentzat. Hirugarren, Xavier Sánchez eta Unax eta Xabat. Danera eraikuntzak saria hause, herritarren, gizonezko herritar, helduen podium. Hause da, gizonezko veteranoen podiuna, Víctor Madejón Sánchez, Irundarrarentzat, Dorronsoro, Hortz Klinika trofea eta Ubalde edari banatzaileak emandako txampan botila. Manu Hurtado Gobainero behasein dararentzat, Etxezar Aroztegiaren saria. Eta hirugarren, Inigo Tumas Legorkuru, Ondarribikoa, Barandieran zeramikak saria. Sege base urte askoan! Sara Edaritegiaren saria. Korrikalari, antolatzaile, argazkilari, gainiko lasterketak direla,
herri lasterketak direla. Azkenaldi honetan egi esan asfaltoan gutxixo ibiltzen nio, mendin gehiago gustora ibiltzen nio beste ritmo batzuk jo. Gaur pixkak ezka pixka batekin atean nioke ez, zatik jendea hemen ibiltzen dek oso azkar. Mendin mantxoso ibiltzen dek eta, bueno, baino, oso gustora, korrik handi ondo atazaiak eta gustora bukatzen.